Lehartikerren 10 urte baino gehiago daramatzagu esneki sektorearekin elkarlanean eta ibilbide guzti horren emaitza sortu berri dugun esneki zentroa da. Gure jardueraren helburu nagusia gaztandegi artizauei zerbitzu integral bat eskaintzea da, beraien behar izanei egokituriko zerbitzu integral bat eta horretarako ezinbestekotzat jotzen dugu elkarlana. Gure ibilbidean zehar, azken 10 urteetan 100 gaztandei baino gehiagorekin aritu izan gara lanean, berrekuntzan oinarrituriko diversifikazio proiektuak garatuz. Proiektu europearretan ere parte hartu izan dugu eta horretaz gain, gaztagile artizauak biltzen dituzten estatu maila zein Europa mailako elkarteekin harreman estua dugu. Esneki zentroan eskaintzen dugun zerbitzu integrale horren baitan jarduera ezberdinak lantzen ditugu. Alde batetik barne ikerketa proiektuak ditugu, gure barne ezagutza handitu eta horren ondorioz gaztandegiei ezagutza hori transferidu asmoz. Esneki zentroaren baitan burutzen ditugun barne ikerketa proiektuetan guretzat lan esparru garrantzitsu bat elikaien segurtasunarekin erlazionatutakoa da eta konkretuki gazta eta esnekien ekoizpen eta merkaturatzearekin erlazionatutiko segurtasuna. Barne ikerketa garatu izan ditugu gazta eta esnekietan bizi iraupen azterketak burutu eta erizpide mikrobiologikoak zehaztu asmoz. Beste alde batetik, gaztandegi bakoitzein premietara egokituriko diversifikazio proiektuak lantzen ditugu edo azken finean produktu berritzaileen garapena. Eta horretaz aparte, egunerokotasunean izan ditzaketen arazoi aurre egiteko, aholkularitza teknologikoa ere eskaintzen dugu, baita araudi higieniko-sanitarioarekin erlazionaturiko edozein aholkularitza mota, eta esneki sektorearen lehiakortasuna bermatua asmoz, formazio espezializatuarekin ere osotzen dugu geure eskaintza. Frantzian aurkitzen diren Monza finatzaileekin hitzarmen bat sinatu berri dugu formazio atala beraien eskutik elkarlanean garatzeko. Lan guzti horren ondorioz, ibilbide honetan ere, babes instituzionala lortu dugu, erreferentzialtasun hori bermatu asmoz sektorean. Ikusi duzuen bezala, esneki zentroan burutzen ditugun produktuen garapenetarako instalazio espezifikoak ditugu. Esneki gune bat dakau, edozein gazta tipologia zein esneki fresko elaboratu ahal izateko.